Naiz kontra izan notiziatan, alde ez egon zerua. Aste nagusi ederra uzaigu azken trakara heldua. Baina aurrera ere badegu guk sortzeko enredua. Denon artean eraikitzea horran ere erregua. Gure burua zalantzan jartzen duen festa eredua. Amaia lehen. Bueno, orain Donostiako aste nagusien gaude. Laster hasiko da Bilboko aste nagusia. Festa handia, jende asko. Azue biok, olako jai jende txuen aurrean ze ilusio, ze kezke izaten dituzue. Horrelako jaia dato zenen. Behar etzena berriro nonbait gertatu behartzen. Hiri handitan jendetzan nola den festara sartzen. Atzo gisako berriek nauten, eli odol txarrez jartzen. Festa izenak ez baitu beti festa izaera hartzen. Onerako, txarrerako, iriak beti iriak. Ez baititut ezagutzen, festan dabiltzan erdian. Etxera bueltan, sorbaldak behar, baina zabalik begia. Iri txikiak direla baina, batzutan handiegia. Eta gu ernaniak, ziudaderako desiran. Donostiko jaietan aixuak zeruan biztiran. Eta eskerrak parte hartu leike gaur egun piraten jiran. Zeren pirataik etzen artean begiratzekoak zira. Bagu beti onetorri eta pasian aspaldi ohartu ginen gune honen garrantzian. Gaua ederki pasatu harren oikoa digun klasian. Parranda xume botatzen dugu eta etxera tasian. Azken aldi ontan ez da giro horren itxusia. Gutxi etortzen gerala, ni behintzat hori dauzia. Eremu libre honetan esan baleiken nahi dan guztia. Barkatu baino alde ederra Bilboko aste nagusia.
han ere maiz izana da. Lujan biongi xapagola, bengo agatik aztuta, fazeta eta kontrola. Urruti xamar izanagatik, pozik joaten gera ola. Ze bilbok daukan kauza onena, ezagunik ez da gola. Banik joan ta ezagun pila ikusiko nituzke, Bilbok zen hortasun duen ta Donostiak zelustre. Bilbok konpasak ta kaina dauzka, Donostia da ilustre. Hemen piratek ere zapatak garbi biltzen dituzte. Beraz, alako guztiak dituzu kalkulatuta, nola han ez omen duten zikinarekin purruka. Parrandarako Bilbok alde bat gutxinez una batuta, parranda osoa iraun daiteke pinkaina bat eskatuta. Eta holaxe gabiltza festak ezagutu nahian, jende txuegi edo ez hori xedago ez baian. Hernaniak asko ez gabiltz, ez flamen kanta ez playan. Zuek ez dezue etorri beharrik sagardotegi garaia. Ez, zuek ez zaitezte jun, gure garaia astean. Etzazuek parte hartu horrelako desastrean. Ta honekin kontuz nola Maialen horren berriak ezkean. Bilbon piratak famatu baietz honek datorren astean.